Bideotutorial honetan saiatuko naiz azaltzen nola funtzionatzen duen subtitle editor aplikazio bat azpitituluak editatzeko. Eta oso interesgarri izan daitekena klasean ikasleekin transkripzioa lantzeko. Alegia, hizketatik testura edo speech to text prozesua izango zela gutxi gora bera irakurketaren kontrakoa. Alegia guk zerbait entzun eta hori literalki idaztea. Bueno, horretarako abiapuntua bideo bat izan daiteke eta bideoa lortzeko niri hori transkripzioa lantzeko iruditzen zait oso interesgarria barre librea eta ibeko barre librea programa, orduan etorri naiz nahieran web horrira eta ireki dut barre libre programaren web horria eta egingo dudana da bideo hau azkenengo saioarena esate baterako grabatu bideo bezala. Horretarako hautatuko dut bere URL-a eta bilatuko dut programa bat deskargatzeko bideo hori Luberri nahieran jarrita izango dugu informazioa web horria da deskargar videos TV eta hemen egingo dena da itzatzi kopiatu dudan URL-a eta deskargatuko dut nahi dudan bereizmenarekin, esate baterako honekin. Bueno, nik ja bideoa deskargatuta daukat eta hautatuta dut interesatzen zaidan zatia eta nahi nizuen erakutsi nola nondik lortu dudan bidea. Bueno, bigarren paso izango zen instalatzea programa instalatzeko kontuan izan behar dugu programa bakarrik funtzionatzen duela GNU Linuxan eta instalazioa oso erraza da. Irekitzen dugu terminal bat, Control Alt eta sudo apt install subtitle editor dela aplikazioaren izena. Bueno, nik instalatuta daukat, orduan beak esango dit ja dudan bersioa 0.44.0 dela azkenengo bersioa ja instalatuta dudala, baina ez baduzu instalatuta, horrela instalatuko zen. Eta hori ningu duena da martxan jarri, soinu eta bideo, subtitle editor, eta bueno, bada gutxi gora bera duen itxura. Badut zona bat bideorako, beste bat soinu uina edo uin formarako, eta beste bat azpitituluak idazteko. Hemen prozesua hasiko zen bideo filma kargatzen, horretarako egingo dut bideoa ireki, eta kasu honetan ja prestatuta daukat Joseba Belokik barre librean egin zuen interbentzioa. Behin filma edo transkribatu edo azpitituluak egin nahi dugun bideo zatia edo bideoa duguna, hurrengo pausua izango da ikustea haren uinforma. Uinforman, menuen uinforman formara etorriko gara, bide batez komentatuko dizuet programa hau oraindik ez dagoela euskaratuta, baina nire blogean azalduko dut nola jarri daiteken euskaraz. Orduan, egingo duguna da bideotik abiatuta uin forma sortzea. Orduan, honek behar du denbora pixka bat, segundu batzu behar ditu bideoaren itxura adierazteko, uin forman adierazteko. Ja badako hau bideoa, badaukagu audioaren uin forma, aukera ematen digu gordetzeko uin forma hori eta esango digu baietz gordetzeko, nik kasu honetan ja gordeta daukat webikutxa.f, hau da win forma, eta
hasi baino lehen, ikusi dugu hiru pantailaren menua eta pantailaren hiru zatiak, eta nik hasi baino lehen iruditzen zait oso interesgarria prestatzea bi lastertekla gero oso praktiko egingo zaizkiguna. Lasterteklak editatzeko, daukagu hemen aukeretan ezarri lasterteklak, hemen badira hainbat ezarrita, baina niri iruditzen zaizkit badela bi oinarrizkoa, bat da erreproduzitu hautaketa, eta zuek hautatzen alduzu ez tekla kombinazioa erabili, nik jarri diot minus tekla erreproduzitzeko hautaketa, eta beste bat interesatzen zaidana da hautatu hurrengo azpititulua. Eta honi jarri diot handiago edo zif txikiago, bi horiek niri iruditzen zaizkit oinarrizkoak eta berak ez ditu prestatuta. Ni jarri dut handiago eta txikiago zu jartzen alduzu nahi duzun teklan kombinazioa. Baina nik uste dut merezi dula bi funtzioiei tekla kombinazioa jartzen. Eta orduan ja hasiko ginateke lanean hasteko, esango diot, kontuen izan lehenengo pauso izan dela bideoa kargatu eta haren uinforma errepresentatu. Hurrengo pauso izango zen ja berria, alegia azpititulo fitxategi berria sortzea. Eta orduan agertzen da taula bat, non agertzen da subtitulo zenbakia eta haren testua. Lehenengoa sortzeko egingo dut insert. Zapalduta agertzen da ja lehenengo audio hautaketa eta testua idazteko tokia. Hau ez da ikuspegi arrunta, lehen ibili naiz ikutzen, jarri nahiko nuke ikuspegi, hau da ikuspegi arruntan agertzen dira azpititulo zenbakia ze momentuan hasten den, ze momentuan bukatzen den eta zenbat irauten duen. Hau egin du segundu bateko hautapen automatikoa, eta hautapen automatikoa entzuteko nik kasu honetan nola jarri diodan tekla bat, berezia, lastertekla bat, hemen kontu esango zen erreproduzitzeko hautaketa, ni jarri diot hau minus, honu kontu izango zen, hastea entzuten eta berez niri interesatzen zaidana aurrerago dago, orduan hautaketa mugituko. Kontuan izan, hautaketa mugitzeko badaude bi linea, bat markatzen du hautaketaren hasiera eta bestea bukaera. Hautaketaren bukaera mugitzen da eskuineko klikarekin. Eta ezkerreko hasierako hautapena ezkerreko klikarekin. Orduan, niri interesatzen zaitaztea hemen Joseba Beloki hasten den tokian, orduan jarriko diot gutxi gora bere ikusita uinforma, ematen du Joseba Beloki hasten dela hizketan hemen, egingo diot reproduzituko dut bere... Gero beste bi, Telleria nahiak. Ja entzun dut Josebak esaten duna, eta orduan idatziko dut. Eta gero beste bi, Telleri anaiak. Behin lehenengo azpitituloa idatzita, egingo dut sartu edo retun onartzeko, eta insert pasatzeko hurrengora. Hemen grafikoki, ja ikustezakit hemen badagoela isiltasun bat, Merkea eta gare. Entzuten dut, eta horren arabera badili, berriz entzungo dut. Merkea eta garestia. Merkea eta garestia esaten dut tartetxo honetan, orduan manoa eta merkea eta garestia. Retu onartzeko, eta berak automatikoki aukeratzen du
urrengo segundua reproduzituko duen. Merkea eta garestia. Aparkatu, ez, urrengoa onartzeko behar dut insert, urrengo hartzeko, eta informa ikusita, maten du, onaino iristen dela, urrengo esaldia, reproduzituko dut. Nik ez dut esango zein du. Ez hemen barre batzu daude, eta badirudia esaldia hemen nonbait bukatzen dela. Nik ez dut esango zein duen zein. Nik ez dut esango zein den zein. Nik ez dut esango zein den zein. Return hartzeko insert urrengorako. Entzungo dut, Hola utzikoet. hola utziko dut. Horrela utziko dut. Bueno, eta horrela jarraituko genuke transkripzio osoa egiten. Gordetzeko, proiektua gordetzeko, egingo dugu fitxategia gorde eta bauka gorde dena, gorde proiektu eta gorde itzulpena. Bereiztu behar dugu proiektu eta itzulpena. Proiektuan gordetzen da bideoa non dagoen, ez bideo bera baina, bai bideoa non dagoen, audio uina berriz sortzeko non gorde dugun audio uina eta azpitituluak gordetzen ditu. Hiru gauza horien kombinazioa da proiektua. Orduan, esango diogu proiektua gordetzeko, nila gordeta daukat, formato eta bere formato da SEP edo Subtitle Editor Project. Bueno, ez dut gordeko, nila gordeta daukan, eta beste kontu bat izango zen gordetzea gero azpitituluen fitxategia dela gero erabiliko duguna bideoa ikustean azpitituluak ikusteko. Zen eta hemen ikusten dugu erreproduzituta, azpitituluak ikusiko ditugu erreproduzituta. Da gero beste bi, Telleria nahiak. Merkea eta garestia. Nik ez dut esango zein duen zein. Baina gero ikusi nahi badugu bideoa azpititulekin, bideo fitxategiari, kasu honetan MP4 bada, gehitu beharko diogu, esan behar diogu erreproduzitzeko momentuan SRT, bueno, SRT da berak onartzen dituen formatuetako ohikoena azpitituletarako, posible dugu gorde beste formatu batzekin, gordetzeko azpitituluak esango diot gorde eta hemen hautatuko dut ze formato, ze azpititulo formatoa dituen baditu hainbat formato azpititulo eta ohikoena da subrip edo SRT formatua, bere unikode eta lerro berriak, eta horrekin egingo dugu gorde. Bueno, nik SRT ja gordeta dut, eta ikusten baduzu badaukat beste SRT bat dela ez. Eta egin dudan izan da, azpitituluak transkripzio bidez jarri ditut euskaraz, baino gero ariketa bezala egin dut gazteleraz ere egin dut. Eta orduan horretarako tresnetan, okerrez banago, tresnetan, ikuspegian, esaten badio translation, aukera ematen dit transkribatu ditudan azpitituluak itzultzeko. Orduan kasu honetan, euskara jartzen du, baina esango zen erdara, eta orduan hemen jarriko nuke y luego están los hermanos Telleria return onartzeko, eta oraingoan ez dut sortu behar, on etortzen naiz bigarrena, el barato y el caro return. Eta horrela sortuko nun beste SRT bat kasu honetan itzulpenetarako. Bueno,
ez naiz gehiago luzatuko, zen eta posibilidadeak pila badira, ikuste duzu menua ikaragarri kompletoa daukala, zerbait aipatzearren ikuspegietan jartzen badiogu ikuspegi aurreratua agertzen zaigu, esate baterako ez aurreratua, baino nahi nuke ikuspegia timing demoralizazioa, hemen esaten digu esate baterako CPS alegia azpititula bakutzean zenbat karaktere segunduko dauden, eta gehiagik jartzen badut gorritzen da, zara dut oso programa kompletoa da. Kompletoa eta alde batean neko simplea. Bueno, pues ez da izan deskrizio sakona, baino lanean hasteko modun nik uste dut nahikoa dela. Venga,